Dornako kesan duan bezala egon nintzen pasaren urtean BDS-ko masterreko praktikak egiten, eta gaur izenburu bezala jarri dugu zaintzen krisi eta horretarako zaintza kooperatibak eduki dezaken eragina. Baina, oinarrituko naiz BDS-ko egindako praktikak eta gero master amaierako lana aurkeztuko dizuet. Eta bigarren izenburu hori da berez lanak, zaintza kooperatibak, Irungo udalerrirako prozesu proposamen bat. Hain zuzen, nahi genulako zerbait praktikoa egin. Nahiz eta teoria asko dago honen inguruan idatzita eta gainera aurretik olatuko pekere lan dexenteko mardula indazakan Irungo egoera aztertuz. Orduan pixkat izan zen hori eta gero zer gehitu, nahi diot zerbait gehitu. Nahi izan diot zerbait gehitu. Orduan, pareanekin elkarlanean aritu nintzen, eta Iruneko jende asko elkarrizketatu noa, eta pixkat hori da gaur ekarri detena. Hori, igual pixkat, bai pasa. Ez, zueken kideza zuen argi, ikerketa gaur honi buruz itzen, hau izan da pixkatu hartena. Hasieran metodologia kontuak eta egitura eta besterik gabe lanak zertan datzan azaltzeko, eta gero sartuko naiz lanaren hasierako partean, dela tal teorikoagoa, eta gero gehitu diogun landa lana edo empirikoagoa. Besterik gabe, hasieratik helburuak nahiko argiak ziren. Batetik Iruneko zaintza ekosistemaren egoera ezagutzea, eta horretarako noski Irunekoa ezagutzeko testuingurua eta zaintza krisia bera aztertu behar da. Gero izan beste helburu bat, zaintzaileera zein duen behar eta nahi erantzungo dien egitura ekonomiko bat zehaztea, eta zehazki hasieratik argi gendu kooperatiba bat izango zala sigurrenik ondorioa edo, baina horregatik aztertu dugu mugimendu kooperatibistak zer ekarpen egiten dion gai honi, beraien proposamenak zeintzuk diren, eta horretarako alde positiboak eta negatiboak aztertuz. Eta hori nola egin Irune? Prozesu simple bezain zabala saiatu naiz mahai gainean jartzen. Lehen esan duten bezala, erraminta real bat eskuartean edukitzeko asmoz. Lehen hasi naizen bezala esaten ez, lan hau da problematika globalei lekuko konponbideak emateko bide bat. Azkenean alternatibak bilatzean datza, baina hori lortzeko ezinbestekoa da gaur egun bizitzen ari garen zaintzaren krisiaren kontzeptualizazio bat egitea, ez? Sektorean sortu dian beharren inguruko hausnarketa bat behar dugu, Irundik haratago doan, ez? Eta lanaren kooperatibizazioaren inguruko eztabaidak ere baita mahai gainean jarriko ditugu, Irunera zer ekarri dezakegun proposatzeko edo. Horregatik jaso dut zaintza kooperatiban inguruko teoria, eta gero bai izan da Irun ezagutzea. Irun ezagutzea izan da, teoria eta gero lehenengo gauza edo. Eta horretarako, udalak dazkan argitaratutako hainbat informazio, zein elkarrezketak lana egin dut, ez? Eta hori, pixkat horregatikan, alta teorikoan aipatutakoak, ez? Eta gero empirikoan, udala ezagutzeko, Irunen argazki bat atera dugu zaintzari dagokiona. Horretarako eragileen identifikazio bat egin dugu, bai enpresena zein elkartena, zein mugimendu kooperatibistarena. Eta horregatik gero, aurkeztuko dut, esplikatuko izuet pixkat hori guztiakin egin dugu amia bat, ez? Amia bat dela aukera mehatxu, indargune eta ahuleziak.
aztertzea, bai zaintza kooperatibarenak barrua, proposamenak berak dituen indargune eta ahuleziak, eta baita kontekstuak edo sektoreak mahai gainean jartzen dituen mehatxuak eta aukerak. Bale. Horrekin ja, pixkat teorian sartuz edo. Azken hamarkadetan, zahartze demografikoak eta emakumeen lan emakumeak lan merkatuan sartzeak, bi gauza horiek izan dira agerian utzi dutenak zaintza sistemaren egiturazko krisia, ez? Fenomeno horrek asko areagotu du zaintza zerbitzuen beharra dakagula edo horren importantzia mahai gainean jarri du. Baina behar horiek bete ditzaketen zerbitzu formalen eskaintza oso eskasa da. Eskasa edo, muturreko egoeretan ematen da, ez? Gero sartuko gara gehiago horretan. Eta, era berean, bizitza eredua gero eta individualistagoa da honetan, ez? Nik uste mugimendu kooperatiboak eta baita feminismoak ere adierazi nahi du sareak egin behar diala, ze, individualismo horrek guztiz ahuldu ditu lehen genituen zaintza sare formal eta informal horiek, ez? Eta, horrek guztiak ekarri du zaintzaren esparruan prekarietatea, guztizko prekarietatea. Testuinguru horretan, zaintza lanak kontuan hartuta bai etxeko lanetatik hasita mantentze lanak, mendikotasun egoeran dauden pertsonei arreta emateraino. Funtsezko garrantzia hartu dute eta historikoki ikusezinak izan dira eta gutxietxeak. Euskal Herrira ekarrita ere hori nahiz eta testuinguru globala den arren, Euskal Herrian ere baita zaintza lanak merkatuaren lege basatian ematen dira, edo merkatuaren legeak arautzen ditu. Inolako babes instituzional gabe. Etxe barroko zaintzak gero eta merkantilizatuagoak daudelako batetik, zergatik diogu hori, oro har jarduera egiten den guztia etxeko zaintzak etxetik kanpoko baten batek egiten dituelako, ez? Eta lan ordainduaren truke izaten da, baina normalian kontratu bidezko negoziazio bada eta kontratua ez dago bat ere, familiaren kontuko baldintzetan oinarritzen da, familiak erabakitzen du ze motetako kontratua egingo duan, ze ez dago inolako babes instituzionalik eta bermerik, ez? Minimorik ezarrita. Eta bestalde administrazioak eskaintzen dituzten zaintza gehienak ere baita, azpikontratatuta daude eta zentzu horretan berriro ere interes ekonomikoak daude atzean. Zaintza horiek ematen dituzten enpresak akumulazioaren logikan funtzionatzen dutelako, ez? Eta horregatik lan baldintza oso gogorretan aritzen dira langileak, gaizki ordainduak, eta gainera beste aldean ere gehienetan zerbitzu oso eskasak ematen dituzte. Eta familientzako oso garestiak dianak askotan. Baina zuzen hori, ez? Enpresak dirua irabazteko logika horretan funtzionatzen dutelako. Eta gero, etxeetara egiten badugu salto, ez? Familien lehen aipatu egun kontratu horien pian, kontratu horiek ere ez dute inolako bermerik ematen, eta interna gisa daudenak gaur egun deitzen diogun esklabutza modernoan egiten dute lan, ez? Eta horregatik, esan dugun bezala oso prekarioa hau, baina beste ikuspuntu bat edo beste gehitu behar diogu nahi eta nahi ez ikuspuntu intersekzionala honi. Ze hemen
ez da bakarrik klase kontua, sartzen da baita arrazakeria lan hauek egiten dituztenak gure kontekstuagatik atzerritarrak migratuak izaten dialako gehien bat, ez? Euskal Herrian geratuko gera hori esateko, ez gera urrutira joan behar, Euskal Herrian emakume migrantek egiten dute zaintza, batez ere bi arrazoirengatik. Batetikan lan honek ez dakalako inongo prestigiorik, hau da, inork ez du egin nahi, ez dakalako inolako gure artean baliorik, ez? Baina bestalde, eta kontuan hartuta sekulako baldintza txarrak dituztela, emakume migratuek dute bigarren arrazoi bat lan honetan aritzeko, dela atzerritartasun lege famatua, ez? Honek derrigortzen ditu, eta atzerritartasun legea aldatuan arren eta baitun arren beste ertz batzuk, oro har, migranteak derrigortuta daude 2-3 urtez lan ilegalak edo egitera, ez? Beltzean egitera. Hala derrigortzen ditugulako, besterik gabe, beraiek ez dute nahi horrelako hori. Orduan, beraiek dira emakumeak, gizonek beste lan batzuk egiten dituzte, eta emakumeak zaintza lanetara bideratzen dira. Hori, eta guzti honek aipatzen dugu bezala, prekarizazioa guztizkoa egiten du sektorean. Eta, hori, errepikatuko pixka, baina gutxietsitako lanak egiten dituzte gutxietsitako pertsonek. Nahiko simple esan da, baina eske hala da. Eta, testuinguru honetan, mugimendu feminista, sektore hau hobetzeko asmoz edo aspaldi hartu du beregan burruka hau, ez? Azkenengo greban zaintza kolektibizatzearen alde atera ginean, eta, oro har, azkenengo urteetan borroka feministari esker zaintza lanek hartu dute ikusgarritasun bat eta errekonozimentu bat irabazi dutela esan genezake. Ekonomia feministatik ere aldi berean zaintza ekonomia deritzogun ikuspegi analitiko eta politikoa eraiki da, teoria asko eraiki da honen inguruan eta hori gero burrukarako oso baliogarria dana. Eta honek, ekonomia konbentzionala kritikatzearekin batera jartzen du zaintza lehentasunezkotzat, ez? Berdintasun baldintzetan bideragarri egiteko alternatibak proposatzen ditu, hori da pixkat helburua. Eta bestalde zalantzan jartzen du, ekonomia homo economicus edo deitzen diogun gizaki arrazionala, guztiz berekoia, beti aktibo egongo dana, ez eta aditzera ematen du guztiok behar dugula zainduak izan, eta horren aurrean aipatzen da, Perez Orozkoak aipatzen du interdependentzia, ez? Ez gerala individualak, baizik eta guztion artean zaintza bat behar dugula. Eta hori ezin dugu opiau, orduan horren aurrean erabakiak hartu behar dira eta politikak egin behar dira. Besterik gabe, mugimendu feministaren ekarpena igual argi dakagu, badago beste ekarpen bat ere kooperatibismoak egin duena, ez? Kooperatibismoak uste du eraikiko ditugun alternatibak marko kooperatiboan eman behar diala. Honek, eta proposatzen duan alternatiba da irabazi asmorik gabeko kooperatiba integrala. Oso potoloa da, baina nik uste argi dago alde batetik kooperatibismoaren printzipioak demokrazia ekonomikoa garatzen laguntzen duela, ez? Bintzat marko bat ezarri dezaket horretarako.
langileen autokudeaketan oinarritutako ekonomia bat, non langileak erabakiak hartzen dituzten eta ekoizpena bertan egiten den eta prozesu ekonomikoaren etekina zein galerak langileen esku geratzen diren, ez? Eta, bestalde baita ere, esaten dute integrala izan behar dela, hartu behar dutelako parte lurraldea osatzen duten eragile guztiek. Aliantza bat izan behar da. Administrazio publikoa oso presente egon behar da, batez ere hasieran berme ekonomikoa jartzeko. Gero asozialismoa edo elkartegintza batez ere mugimendu feministen eta migratzaileena egon behar dela presente. Eta baitako mugimendu kooperatiboa eta baita prestakuntza zentroak garrantzia handia hartzen dutelako batez ere langileak indartzeko orduan. Eta hau txapa eta gero, pixkat atal empirikora edo pasatzeko asmoz, Irunen hau mahai gainean eukitaz, Irunen zer egin daiteke edo zer proposatzen da. Esan bezala, Irungo biztanleriari buruzko datua jaso eta gero eta eragileen identifikazioa eginda eta elkarrizketa batzuk eginda, Irunen zaintza kooperatiba bat sortzeko amia hau planteatu da. Honek jasotzen du pixkat zer alde positibo, negatibo, zailtasun, aukera dauden, ez? Batetik, barrura begira, proposamenaren ahulezietatik hasiko gara, hau da, kooperatiba horrek edukiko lituzkeen ahuleziak edo bazkideen implikazio handia eskatzen duela, konpromiso handiko bada, azkenean ekiteak beti konpromiso oso latza, gogorra firmea eskatzen du eta ordu voluntarioak nahi eta nahi ez. Gero, ahulezti potoloa da baita bazkide bakoitzak kapital soziala jarri behar duela, ez? Eta horregatik hemen, esan bezala, garrantzia hartzen du administrazioak. Agian, ekonomikoki egin behar den aportea hortik etorri daitekelako, ez? Eta bestalde baita ere formakuntza eta orientazio beharra handia da. Eta hau ahulezio bezala ulertu daiteke, ze kooperatibismoak lan asko eskatzen du, eskarmentu handia eta hortarako preste egoteko formakuntza handia behar dugu, eta batez ere orientazioa. Ikusita zeintzuk dian gainera aktore protagonistak kooperatiba honetan, ez? Oso egoera zaurgarrian dauden emakume migratuak gehien bat. Eta emakumeak oro har, orientazioa behar dutenak nahi eta nahi ez bide honetan. Baina, ahuleziak horiek dian arren, nik uste indarguneak esanguratsuak diala proposamenarenak. Hasteko kooperatibak balio feminista, antirrazista eta antikapitalistak eduki beharko lituzke eta hau sektorean behintzat ez da existitzen. Orduan, balio proposamen bada, kompetentziari begira ere gure enpresa honek edo kooperatiba honek aporte hori edukiko luke, ez? Gero, jendea eta profesionalak kartzea aldera, jabetza eta kudeaketa partekatua eta kolektiboa dakan enpresa bat izateak langilearen burujabetza ematen dio langileari burujabetza eta hori bada arrazoion bat horrelako proiektu batean parte hartzeko, ez? Esan bezala, kudeaketa demokratikoa eta langileen parte hartze aktiboa, etekinen banaketa ekitatiboa, guztio kooperatibismoaren oinarrietan dago. Kostuak murriztea, ze azkenean elkarlana eta saretzea dagoen momentuan interkooperazioaren bitartez kostuak murrizten dira.
eta baita ez dagoenez akumulazio logika hori langileek diru sarrera dexenteagoak eduki ditzaketez. Eta aldi berean bezeroentzat edo erabiltzaileentzat merkeagoa den zerbait ere proposatu daiteke. Eta gero lortuko bagenu proiektu indartsu eta polit bat egitea, nik uste horrelako proiektuek badutela pertenentzia eta harrotasun sentimendu potolo bat. Eta hori bertan kokideentzat jarraitzeko oso importantea, ez? Eta gero, proposamenetik kanpora, ez? Egin dugun sektorearen pixkat analisi hori berriz ekarriz, mehatxuak argiak dira, atzerritartasun lege badakago zailtasunak jartzen dizkigunak benetan egoera zaurgarrian dauden emakumeei lana emateko. Kooperatibak azkenean mugatuko luke, kontratu bidezko lana izatean, egoera regularrean dauden langileak bakarrik sartu daitezke kooperatiban, beraz. Hori bada mehatxu bat edo. Udalarekin elkarlana izan behar da, oso presente egon behar den zerbait da. Hain zuzen, funtzionatu duten proposamenek argi dute maite lan hemen etorri zigu. Beraiek esan da gainera, administrazio publikoak eman behar du hasierako indar bat, ez bakarrik ekonomikoa, baizik eta lana bera ere, lana eman behar du. Eta Hernanen kasuan funtzionatzen du, hein handi batean, lan masa handi bat dutelako jada administrazio publikoak eskatzen diena. Horrek oinarri potolo bat ematen dio proposamenari. Zaila da lortzea lan masa handi bat babes hori gabe. Mehatxu bezala eta iruditu zait niri behintzat pasada bat, daude Irunen bakarrik 12 enpresa pribatuk eskaintzen dute etxez-etxeko lana. Hor, 12, asko iruditzen zait, ez dakit zuek nola ikusten zuten, baina asko da. Pilo bat langile daude hor, eta zerbitzua kompetentzia hori hor dagoela, ez? Enpresa asko dira, mehatxu bat izan daiteke, hainbesteko kompetentzia eukitzea. Eta gero daude beste 11 enpresa egoitzetako zerbitzua, enpresa pribatu kapitalista egoitzetako zerbitzua ematen dutena. Irun handia da, baina pilo bat enpresa dira, ala ere. Eta gero beste mehatxu bezala askotan aipatzen da horrelako prozesuetan, kontu handia eduki behar degula esperantza faltsuekin. Elkarrizketa asko egin ditut, hori da pixkat igual niri esan diudan, ez? Ezin dezu proposatu, hau izango dena superpolita eta etorri gugana eta motibatu jendea pilo bat. Gero ez baldin badia egongo benetako oinarriak eta ez badia egingo benetako apostu bat, ze orduan mugitzen duzu pilo bat jende, eta gero lagatzen dituzu denak abandonatuta. Orduan, horrekin ere kontu handi eduki behar dela. Eta berriro alde positiboetara eta kooperatiba honek aukeretan sartuta, existitzen da kontzientzia duen komunitate bat, Irunen, zerbitzu hauek kontratatzeko prest egongo litzakena, orduan, baldin badago kontratatzeko prest egongo den jendea, lan hori sortzeko gai izan beharko gineatek, aukera badago. Hori ez, gero ikusi behar da baita ere, erabiltzaile potentzialak gero eta gehiago diala, Irunen kasuan oso deigarria da, biztanleriaren zati handiena biltzen duen jendea dela 40 eta 60 urte bitarteko jendea, orduan, zaintza zerbitzuak gero eta gehiago behar izango dira, hor, ikuspuntu enpresarial batetik, ezke badago nun egin lan, ez? Behar horiek existituko daude, eta existituko dira gero eta gehiago. Lan baldintza onak eskaintzen dituzten
oso alternatiba gutxi daude sektorean, beraz, hori eskainiko balitz, profesionalak ekartzeko proposamen ona da, ez? Eta, besterik gabe, proiektuan implikatuta dauden eta ikuspuntu feminista eta antiarrazista duten eragile gutxi daude en el sentido de sektorea oso privatizatuta dago, enpresa gutxi dago benetan proiektu bat dutena eta sinisten dutena proiektuan eta horrek langileari pilo bat ematen dio, osea, hori izan dutena, ez? Langileak hartzeko ere oso proiektu interesgarria izan daiteke. Eta, guzti hau esan da, berriz errepikatuko dut, baina hori, argi eduki behar dugu, ekitea oso arriskutsua dela beti, arriskutsua, enpresa asko lehen 5 urteetan desagertzen direla, ez? Kooperatiban kasuan gehiago handiagoa datua gainera. Eta orduan, beti eduki behar dugu presente zaintzaren sektorean egoera zaurgarrian dauden pertsona asko hartzen dutela parte. Eta beraiekin egingo dugun edozerretan hori argi eta presente eduki behar dugu. Ezin gara joan inondik inora salbatzaile rol horrekin eta gero jendea abandonatu. Horregatik, pausoak sendoak eman behar diala eta uste inoren konpromesua eskatu aurretik funtzionatzen duen zerbait proposatu behar dugula. Eta, saiatuko gara beraz, orain, pixkat bideo horretan edo horretarako zein pauso irudikatzen dituten nik Irunen ikusita berez testu inguruak, posible da, usten diogu eta administrazio publikoaren laguntzarekin egin daiteken zerbait da. Eta jende askori lagunduko lidokena benetan. Horregatik, nik hauek planteatu ditut puntu bezala, baina beste asko izan daitezke ez, baina nik esaten jarri dutena da. Lehenengo konfiantzazko espazioa sortu behar da, hori oinarrizkoa ematen duan arren, ez da gertatzen. Subjektu izango dianai, topagune bat eskaini behar zaie konfiantzazkoa, eta hasieratik erabakiak era kolektiboan hartu. Badagolako joera bat, ez? Proiektu hau egingo dugu, aurrera eta pilo bat erabaki hartzen dira, eta gero jendea arrantzatuko dugu. Jende horrek ez du inongo eskumenik izan erabaki horietan, ez? Orduan, hasieratik agian behar da jendea elkartu, eta hasieratik konfiantzazko espazio horretan kolektiboki hartu erabakiak. Gero beharrezkoa da bideragarritasun ekonomikoa bermatzea, ez? Analisi bat egitea, oinarrituz ja funtzionatzen duten ereduetan eta zifrak jarri mahai gainean besterik gabe. Gero nik behintzat irudikatzen ditut kooperatiba honetan eta pixkat maite lanen eredua hartuz 3 bazkide mota. Langileak batetik, kolaboratzaileak bestetik diala formakuntza eskaintzen dutenak, babes bat ematen duten elkarteak, espazioak utziko dituztenak eta hori. Eta bukatzeko beste bazkide mota bat egon behar da erabiltzaileak direnak. Erabiltzaile sare bat ere sortu behar da. Egongo da, bermatzeko egongo dela nork kontratatuko gaituen, ez? Eta guzti hori dakagula oso importantia da lehen bezala, esan dugun bezala formakuntza eta orientazioa. Langileek jakintza berri asko beraien ganatu behar dituztelako, eta horretarako daude bazkide kolaboratzaileak, ez? Hasiera batean modu bolondresean eman beharko dute formakuntza, eta gerora lortu beharko genuke
ordaintzea noski, baina bueno, hasiera batean egon behar da voluntarioa den orientazio bat. Eta guzti hau eukita eta guzti hau sendo eukita, etorriko litzateke kooperatiba bera eratzearen pausa. Horregatikan igual, kooperatiba eratzearena epe luzeko helburu bat izan behar da. Eta bide horretan beste hainbat alternatiba sortu daitezke. Osea, ezin da izan epe motzean esango dugu, urte bete barru kooperatiba bat nahi dugu. Ez, hasierako pauso guztiak ondo eman behar dira. Gero benetan jendeari lan baldintza onak bermatzeko, osea hori da azkenean nahi duguna, ez? Eta horretarako edo bideo honetan aipatutako beste pauso guzti hauetan zehar lagunduko digutenak edo besterik gabe sektoreari egin aldizkiogun beste 3 proposamen ere bai jartzen dut mahai gainean. Bagian kooperatiba izango ditzana gero. Hori erabakitzeko da eta prozesuan parte hartuko luketenek erabakiko luketena, baina agian bai beste proposamen batzuk interesgarriak dira lehenago egin daitezkena. Eta zentzu horretan, beti aipatzen dugu interkooperazioa, baina egia da existitzen diala jada lurraldean zaintzan diharduten kooperatiba txikiak, eta baita aipatu dugun ideologia honekin edo lanean diharduten elkarte asko. Orduan, espazio bat sortzea eragile guzti hauek elkartuko dianak eta beraien egunero diharduten horretan baliabideak optimizatzeko balioko duana zein nola ez alba da proiektuak indartzeko eta elkarlanen gauza berriak sortzeko, baina agian falta da Irunen espazio bat, aktore horiek guztiak elkartzen dituna. Bakoitzak berean jarraituko duena ez, baina badaude zaintza kooperatiba txikiak, badaude atzerritarrei regularizazio prozesuan laguntzen dieten elkarteak, nola ez elkarte feministak, kooperatibismoan lan gogorra egiten nahi dian eta jakintza handia duten hainbat elkarte. Bueno, bagian guztiok elkartuko bagina noizean behin, guztion proiektuak indartu genitzake, ez? Zentzu horretan larrutik jarri dut adibide bezala, baina, bueno, ez dakit ezagutzen duzuten interkooperazio feminista erako sortu zen larrutik, eta bertan hainbat elkarte feministak egiten dute informazio partekatu, herramienta real bat, normalean edo agian kompetentzia izan gaitezken, ulertzen dugunak askotan kompetentzia izan gaitezken elkarteak, ahaztu kapitalismoak buruan sartu duten kompetentzia horiek eta elkartu eta elkarren handik ikasi, ez? Agian niri gaur sekulako burua ustea eragiten ari zaidan arazoa duela urte erdi eduki zuten beste batzuk, ez? Eta, noizean baina elkartzen bagera, irabazten atea gaitezke. Modu solidario batean. Besterik gabe. Interkooperazioa alde batera utzita, beste aukera bada agian kooperatiba izan gabe elkarte bat proposatzea. Zaintzan hariko dan, zaintza sektorean erreferentziazko izango dan elkarte bat, nun hauek jadia adibideak, baina izan dezaken lan poltsa bat, zaintzaileak eta erabiltzaileen arteko intermediazio bat egingo duena, baina mahai gainean lan baldintza justuak eta berme hori jarriko dituna. Eta besteak beste, lan baldintzak, kontratu horiek egiteko egitera dedikatuko litzakeen elkarte bat, baina hortik harago aholkularitza eskainiko lukeena eta
langileen arteko harremanak sustatuko lituzkenak, ze gaur egun gertatzen dana hein handi batean da langileak ez dela beraien artean ezagutzen. Eta horrek, langileak juten dira, enpresa bera kontratatzen dituen arren, bakarrik egiten dutela. Eta bakardae sentsazio horrekin errez puskatu dezakegu, espazioak sortuz langileak elkartuko dira. Sinplea dirudi, baina ez da gertatzen. Eta, zentzu honetan, Meskekure elkarteak hori egiten du. Aipatu dutena, gutxi gora bera, hortara dedikatzen dira. Eta azkenengo alternatibak izan daiteke, kooperatiba berri bat sortu gabe, ja lurraldean dauden beste zaintza kooperatiba batzutatik hasi, eta horiek modu iraunkor eta jasangarri batean handitzea. Esan dugun bezala, askotan enpresak kooperatibak ez dira handitzen baliabide faltagatik, baina apostu bat egin ezkero badago lana eta badaude langileak horrelako proiektuetan parte hartzeko prest. Zentzu horretan, adibidez Hernaniko Maite lan dakagu, handitzeko prest egongo litzatekena. Eta gero, Irunen bertan ere badago gizagune zentroa, gaur egun bi langile bakarrik osatzen duten zentro bada, eta pertsona helduak bertara joaten dira, ez dute etxez-etxeko zaintzarik egiten. Baina ere prest egongo lirateke handitzera eta beste zerbitzu mota batzuk ematera, eta zentzu horretan langile gehiago eukitzera eta jende gehiago lana euki ahal izatea, ez? Besterik gabe, nik planteatzen duan hau zen, izan ezer gehiago. Eta esan denuan, hiru proposamenak, azkenengo hiru proposamen hauek gaur egungo egoera hobetzeko balioko luketela. Bai lan baldintzak zein zaintza zerbitzua bera. Orduan, pauso txikiak ematen duten arren, dakaguna hobetzen badute, ez da gaizki, ez dakit. Eta hirura gainera izan daitezke etorkizun bateko kooperatiba bat sortzeko pauso txikiak. Denak jarraitu dezakete bidea beste kooperatiba berri bat sortzeko, ez? Eta honekin bukatu dut, ondorio bezala edo nire lanian atea dituten ondorioak izan dira. Hasteko hasierako helburuak lortu ditugu. Hiru helburu hauek lortu ditugu. Egin dugu Iruneko zaintzeko sistemaren argazki bat, atera dugula esango nuke. Proposatu dugu zaintzaileei eta zainduei egoera hobetuko lieketen zerbait. Eta bukatzeko, ni saiatzen naiz ahalik eta gauza sinpleena baina argiena definitzen, ulertuta oso zabala dela eta pertsonak besteko prozesu mota daudela eta egin daitekeela hau 1000 modutara. Eta hori bukatzeko zer egiten dut, eskerrak ematea besterik gabe. Bai BDS-eri, ateak irekitzearren, parean eri bide lagun izatearren. Eta ezakit gezki ezagut dezuten, gezkiko institutuak ere baliatu zigun zuen gana etor.